Kaixo, bide honetan zibersegurtasunarekin zerikusia duen lanildoa aurkezteren natorkizue. Lanildo hau ere, ba, besteak bezala, ikasturte hasieran iurretan egindako bilera hartan jaio zen, eta pixkat erantzuten dio, ba, azken urteetan ikastetxeetan ikusi dugun kezka horri, ez da, ba, zibersegurtasun mehatxuen aurrean zer egin dezakegun, ez, galdera horri erantzuteko. Orduan, pentsatu genuena izan zen, ba, zergatik ez eman honi, ba, soluzio aman komun bat, pixkat, sarean lan egiten. Helburuak aipatu bezala, ba, pixkat, izan da honi, soluzio bat ematea, erantzun bat ematea, eta horretarako, lehenengo gauza, erakundeetan, gaur egun, mundu mailan, zibersegurtasuna sendotzeko existitzen diren ereduak pixkat aztertzea izan da. Hori izan da lehenengo fasea. Ondoren, hortik ikusi ditugu hainbat gomendio bazirela gure testu ingurura egokitutak, ba, zabaldu ditzazkegunak. Orduan horiek bildu ditugu eta biltegi batean jarri ditugu, bai, hauek zabalduko dizkizugu aurkezpen bukaeran. Bagenituen beste bi helburu, oraindik egikaritu ez ditugunak, bata izan da pixka bat, ba, heldutasun ereduan badira zibersegurtasunarekin zerikusia duten, ba, hainbat puntu doiei ere buelta bat eman nahi genien, hori egingo da. Eta azkenik, ba, nola gomendioak eta baita baliabideak bilduko ditugun pixka zibersegurtasuna sendotzeko, zergatik ez ere, ba, ikastetxeetan badiren, ba, praktika honoiek detektatu eta, ba, pixka ere elkarlanatu, ez, azaleratu eta ikastetxe guztien artean ezagutera eraman, ez? Ba, hori da pixkatea asmo, oraindik egin ez dena, baina hori ere badugu bide horrean. Lantalde honek berak izaera besteak bezala, badu izaera bat, non enkajatzen du erabat heldutasun ereduarekin, ez da, azkenean lan taldea basare mailan lan egiteko lan hildo bat da, pixka bat ezagutza partekatzea da azmuntako bat, ez, ba, ikastetxetatik kanpo informazio hori eramatea, ez, hori nola ez. Nola egin dugu lan? Aitortu behar da, pixkat ondo hasi ginela, periodikoki lan, pixkat bilera periodiko batzuk egiten, eta gero pixkat ekimenak indarra galtzen joan dela, eta ez da erabat alboratu, baina azken hilabeteetan ezin izan dugu bilera gehiago erik egin, eta indarra galdu du azken hilabeteetan. Honekin esan nuena da, ba, pixka bat berriro orain ikasturte bukarantan gaia berrartzen ari garela, eta enfoke berri bat ere eman nahiko geniola. Alduguna egin izan dugu, beti ere izan dugun denborarekin, beste helburu batzuk etorri zaizkigu tartean, ikasturtean zehar, baina hau izan da pixka lortu duguna. Lehenengo fasea izan zen pixka bat aztertzea, lehen aipatu bezala, ba, mundu mailan erakundeetan erabiltzen diren ereduak. Argi genuen ez genuela nahi beste eredu bat, ez harri ikastetxetan, heldutasun eredu bat, zibersegurtasunari dagokiona, azkenean lan handia da, eta agian ez dugu horretarako baliabiderik ez da ere, ez dagoen, ez demorarik. Bestalde, ez genuen nahi ere kudeak eta gestio metodologiko batetara formalki ezartzea, ez genuen nahi ISO 27000 bat denetan ezartzea, ez horrelakorik, ez da gutxiago ere. Orduan, ikusten genuena bazegoela interesa kezke irantzuteko, eta orduan joan gara justu pixka bat, ba, helburu gisa hori jarri dugu. Orduan, hori zarrita egin duguna da trinkotzeran bat, pixka bat azterketa lan bat ikusteko zer den eredu horietan garrantzitsuena, atal garrantzitsuenak identifikatu, eta ba, hoiei buruzko gomendio garrantzitsuenak zerrendatu. Hori da egin duguna. Orduan, bederatzi atal, eta zaizkigu pixka bat, benetan dira azpi atalak, baina bon, bederatzi atal dira garbiak identifikatu ditugunak, eta bederatzi atal horietan,
ba, ez gomendioak soilik, baizik eta baitare, ba, esteka batzuk, txantilloiak, tresnak, horiek identifikatzen eta zerrendatzen hasi gara. Hasi gara, esaten dut, ze ez dago bukatuta, lehenengo borradore bat da egina dagoena, eta bueno, hori da oraintxe bertan daukaguna zuekin elkarbanatzeko, bale? Justu, esan bezala, ba, honek pixkat jarraipena izan dezan, ikusten dugu ezinbestekoa dela, ba, zabaltzea, ez, eta bideo honen bidez, elkarbanatzen ari naizen bezala, ba, beste foro batzu ere erabiliko ditugu, elkarbanatzeko, azken finean, ba, ez dugulako ikusten lan hau mugatuta, ba, ikastetxe partaideetara bakarrik, lantaldeko partaideetara bakarrik, baizik eta denon ekarpenak interesgarri ikusten ditugu, eta beraz, orain ikusten dugu fasea proposa, ba, pixka denei zabaltzeko, eta denon ekarpenak, ba, eskatzeko, eta hidron ideiak ere, ba, barneratzeko, na? Hori da pixka bat orain asmoa. Beraz, hemen txedu zuen esteka honetan, ba, hemen guztian dituzue aipatutako gomendio zerrenda hori, atal nagusiak eta baita erreferentzi guztiak, animatzen zaituzte ba, bertara sartu eta edo zein ba, ekarpen egitera. Iniziatiba xumea da, ez pentsa sekulako informazio pila aurkituko duzuen in momentuz, lehenengo borradorea besterik ez da. Eta, bueno, ba, aipatzea bakarrik, ba, aurrera begira, ba, bueno, asmoa dugula ikastetxeetako ba, praktika honak jasotzean, esan bezala, eta denon ekarpenak barneratzen jutea. Orduan, lehen bai lehen, ointxe bertan, lanean ari gara eduki hauek berritzen, lagian eduki mota ezberdinak ere sartzea pentsatzen ari gara, ez bakarrik testuzkoa, baitik eta agian bideo batzuk egitea pixkat mota modu ezberdinetara jende gehiagora iristeko. Baina, bueno, argi duguna da, dela, ba, gai bat garrantzitsua ikastetxentzako, ez dela bakarrik soilik zerbait teknikoa, baizik eta esparru ezberdinetan lan egin behar dela, antolakuntza, pedagogiko eta teknikoan, eta, bueno, honi, ba, bueno, buelta bat emateko, ba, esfortzu pixkat eskatuko dela denon maldetikan, eta bueno, bakoitzak bere neurrira, alduen modura, ba, aplikatzeko gutxienez, ba, ba, biltegi hau jartzea pentsatu dugu. Vale. Bueno, ba, mila esker, edozein gauza baduzula, edozein zalantza, ekarpen, ba, jarri gurekin lasai kontaktuan, eta mila esker.